fogosa, bizikat, aurrekatuta, errauketak sakona eta luzea, horiek hori. Bigarrengo kaletik ere. Bai. Hankete, jokies, hankete. Didani reizei. Hankete, Gordon. Estribortikan jokies. Bai. Hostias. Habilidade. Seide nebe. Dani, que en Facebook. Hombre. Fotoxo, Demo txarra jamaio. Orain arte, hogei biderbi, berrogei kuadrilla, berrogei batel aritu dira, eta denborik azkarrena, lau segunduko izan da. Eta denborarik makalena nola baita izateko, 6 minutu, hogeita bi segundu. Tarte hortan, Xia. eta orain txertan uretaratu da beste kuadrilla potente bat, Potentia, Eskola Zaparrak. Ikusiko dugu hauek ze maila erakusten diguten. Tartean ere bada, goi mailako arraunari bat. Pitxa, aztertu gara dago. Horretik agian San Miguel ligan aritzeko aukera izango bai do. Holaxe. Laza. Patrulla ziruta. Seiretan. Parkiko, parkiko zegoen daunian jaie parkiko kutxarrietxu. Beha zenundia bestia. Mo pixa bazen gora, metro batzu. Ega. Pala Lucia, ingo jo, Ritmo askarra ez, Lucia, hori ez. Horrela. Sebastian egin da ondo eta atzo probatzen da jarron dira, zani. Un berroi pala era, ogota marra eta igual. Ziabo egin bat, ozuta. Ez. Uxebe nata biztia. Ziabo gan? Bai, guke ma. Básico, sí. Ondo. Tío, carguitza. Multiko dakat. Gure denbua lau egin gure ziok, Horite maiu, txapo. Zein da estaka, hau? Nitio bestia, mucho? Gureleko angarko joain? Bai. Zergaritza! ¡No, Miguelo! 1 minutu, 32 segundo, 31 nego. A ver, zuzen jutegan. Zer? Tira pixa daraka aurrea. Zabalantxetik hartu. Bai. Ez da egin agresiboa. Vale. Eskoilera honetan zehatzu. Bai. Referentzia hartu eskoilera. Ritmo orden hori, lasai.
Pala, lasai, hain tira pixat. Eta hartu, Luxexio egun da... Eta Hori. balantzak itxi Eta arnazare gutxi jo behotze. Arnazare gutxi jo behotzea da. Goia errekupera, hauretan fuerte. Goia lasai. Eman pixat. Zina emango dugu, alde batetik gotxo, motxo, eta bestetik lakatxo. Bizkatxari helduta daude, argi. Kanpoko. Ikustezkio desbiatzen dela, ba, norbeak ere... Bai. Piskat, egin du... Anche coi segni, guardi. Anche coi segni. Anche voi segui, anche voi! Berroita amaro. Ahora tengo paretik atzea, Lasai goia. Amabos. Bai, paretik atzea, Txalupa martxan jarri arte, Atzea, asko jutia dila eta alperri egita. Jokin erritmoaz. Lau, iru, bi, bat, bat. Atzea. Lasai goia. Atzea, Txandako, antia. Motxo, lakatxo. Lasai goia, lasaitu goia. Atzea. Bateazo, inmoriondo mazazara. Goia arnazago, hartu arnazagoa. Bigarreko parti, aurri hartuta, lapatxo izangoa, puntate, elizko kabian, motxo. Ondo ia. Tanda irabaz, iruita. Venga. Pixa dokertu, Gu gehiago peio. Lasaitu Miki, laga pixkat. Atzea bizkarrakin, Ondo ia. Zuen gehiago gain, Jokin? Venga, bai. Segi, Zama izuet, Venga, Ya. Zabalik digu, Segi. Segi. Oi. Bai. Segi. Zuen zuzendu pixat? Hasia, Miki. Lasai atzea, ez bizitu, Lasai. Venga. Ondo. Venga. Vamos. Ondo. Venga, Lucía, ondo. Algo alimezue.
Venga. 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 Venga, chapa. Venga. Yo que sí. Venga, de este va. Este dos, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, ole! Lau minutu eta hemen segundo. Denbora, txukuna benetan. Ondo! Apatxo! Lau hogei barruan. Ostola zapata. Eta... Ondo, ondo. Apatxo! Hemen dakor! Atroia, jente, azerre, bati baterata, eta arraunlariak... Odola! Odolari hora! Haunan dio! Izernia baina gehiago batera dute arraunlari hauge! Txalo ero da! Motxo! Zerria! Ondo! Berroa txamertzi, segundo! Hain mesedez, poliki, jantzulatu zaitezte kantalarara, ondoren gotxandako partaideak txalupa hartu dezaten. Egi! Patroia, txarra. Bueno. Hogeita bat, tanda, berroa eta bi.